Oso latza izan da izenburupean dator, Xabier Mendiguren idazleak Elkar argitaletxearekin batera kaleratu duen azken eleberria. Gaur aurkeztu du lana Donostian eta Jose Arregiren atxiloketatik heriotzara biderako aldia eta lurperatu ondoren gorpuari atera zizkioten argazki buruz hitz egiten du. Oso latza da, izan ziren Jose Arregiren azken hitzak hil aurretik. Jose Arregi, batzuk gogoratuko dute, beste batzuk gazteak direnek igualez, izan zen, Zizurkilgo seme bat 1981 otsailean atxilotu zutena Madrilen, etan zebilela, eta 10 egunez torturapean egon ondoren hil egin zen. Eta Madrilgo komisariatik Karabantxelgo espetxeko erizaindegira eraman zuten, eta hango ospitale penitentziario horretan zegola, medikuek kaso askorik eginez, baina beste preso politiko batzuek eta lagundu nahi izan zioten, eta haiei esan zien azkenetako esaldi bat izan zen, oso latza izan da. Orduan, liburu honek kontatzen du, batetik, Jose Arregiren atxiloketatik heriotzara bitarteko aldia, baita ere hilda gero lurperatu zuten eta lurperatuta gero gorpua atera egin zuten argazkiak egiteko lagun batzuek izkutuan eta isilpean munduari erakusteko gorpu hori etzala heriotza naturalez hildako gorpua, baizik eta tortura sufritutakoa, ezta. Eta orduan historia hori guztia kontatu dut, eta paraleloki kontatu dut 3 pertsonaren bizitza, jaiotzatik ordura artekoa, bat Jose Arregi bera, eta besteak ziren argazkiak egite horretan ibili zirenak. Juan Cruz Unzurrunzaga arte galerista, eta Vicente Ameztoi pintorea. Hirurak ere oso nortasun diferentea zituztenak eta erakargarriak aldi berean. Memoria egiteko ariketa bada, oroitzapen bat, baina modu literarioan idatzita. Ni ez naiz politologoa, politika interesatzen zait, baina ez dut horretaz idatzi nahi izan. Berez idazle bat naiz, fikzioak idazten dituena normalean. Kasu honetan ez dut fikzio bat idatzi, baina idazteko modua bada novelista batena. Amagoia Gurrutxagak berrian atera zuen erreportaje hura nun Juan Cruz Unzurrunzaga kontatzen zuen hil ondoren Arregiri egin zizkieten argazkiak nola egin zituzten, edo zergatik, edo nork, horrek eman zidan bidea. 2009an argitaratu zen hura, eta geroztik buruan eduki dut, hortxe txoko batean, aurten udaberrian halako baten etorri intzitzeran argia ideia. Nik uste izan zala, uste liburuan kontatzen dudala, martxoaren bukaera aldera, Zizurkilgo eskolan bere umea jasotzen ikusi nuen Virginia Ameztoi, Vicente Ameztoiren alaba, eta nire ondoan zegoen nire emaztea, eta kontu nuen bida, hau da alako eta alako, eta orduan hasi nintzen kontatzen historia. Eta iruditu zitzen bazala kontatzeko moduko historia bat. Eta badakizuen literaturan eta zineman, oro har eskema narratibo guztietan oso ondo funtzionatzen duen zera bat dela, teknika bat, elkartzea 2 pertsona oso diferente direnak, Kijote eta Sancho, adibidez, eta hoien arteko elkartze horrek ematen digu askotan bidea narrazio bat eraikitzeko, eta hemen pentsatu nonen Unzurrunzaga, Ameztoi eta Jose Arregi, 3 topo egiten dute, nolabait ere Zizurkilgo hilerrian, eta 3 oso izaera markatukoak ziren, eta oso zirkunstantzia diferenteak zeuzkatenak, bai soziologikoak, bai psikologikoak, eta orduan horrexek eman zidan ideia idazten hasteko. Eta berotu nintzen, eta ideia piztu eta berehala hasi nintzen, batetik idazten eta bestetik dokumentatzen.